2.0, esan du Carlos del Olmok. Mikel Nobal, arratsalde on, eskerrik asko azpimarra gurekin egoteagatik. Ongi definitu iruditu zaizu esklabismo 2.0 esan duenean Carlos del Olmok, Europa mailan gertatzen ari diren eta Espainiako estatuan gertatzen ari diren hainbat aldaketa definitzeko? Bai, hori garbi dago, gaur egun jasaten ari garen erasoa oso gogorra dela, gure eskubideak murrizten ari dela esparru ezberdinetan, adibidez lan erreformarekin gertatu da hori, eta ez dakit esklaboak bihurtzeko helburuarekin, baina bai pobreago izateko helburuarekin. Euskal Sindikatuak eta hainbat gizarterakile gaur kalera irten zerate, Confebasken egoitzaren aurrean salaketa egin duzue lan merkatuaren erreforma dela eta hau izango da Euskal Sindikatuek mantenduko duzuen bidea, salakatarena, kalera irtetzearena, lanuzteena, zer da hasiera batean pentsatu duzuena? Gu pentsatu duguna da, mobilizazioa guztiz beharrezkoa dela, gu bide hortan gabiltza, 25ean manifestazio nazionala deituta daukagu, eta gaurko konzentrazio hori, bide hori egiteko pausu bat izan da. Guk uste dugu mobilizazioa guztiz beharrezkoa dela, erasoa oso gogorra delako, eta bi helburukin. Lehenengoa da erantzuteko, porque hemen nahi dutena da, gu zapaltza eta isilik geratzea, eta hori guk ez dugu ontzat ematen, eta beste alde batetik, mahai gainean jartzeko beste politika batzuk aplikatu behar direla. Posible dela beste politika batzuk aplikatzea, eta hori ere aldarrikatzen ari gara. Eta beraz, 25eko manifa horren helburua hori da, murrizketen aurka joatea, eta baita ere planteatzea bestelako alternatibak daudela.